maiatzeko lehenengo asteburu honetan eskualdean 11 plan moloi ditugu. Asteburu osoan zehar, Gardeako auzo honetako jaiak. Aurrentzako ekintza ugari, bazkaria, lehiaketak, kultura eta askoz gehiago. 8 maioetako lehenengo asteburuan, beste batzuen artean, txupina, erromeriak edota gastronomia lehiaketak izango ditugu. Prudentzio deuna bolo jokaldia tertangan eta Amurrion liburu azoka. Igandean laudion, bularreko minbizi metastasikoaren kontrako ibilbidea eta Orbeko etxean Les Poulesekin elkartasun jaialdia, kontzertuak eta performantzea. Ez ahaztu, info guztia Aiaraldea webunean duzuela. Eta argi dago, argia berriro joaten bada ere, ez dugula aspertzeko astirik izango.